Laurogeita hamarreko hamarkadara arte, zinemaren industria eta telebista ziren fikzioa sortzen eta eskaintzen zuten bakarrak, bereziki telebista. 1900 eta 1980 arte lau telebista kate genituen, horietako bat zen euskeraz, ETB bat. ETBek beraz gazta zati handi bat zuen, 25%. 1986 ETB batek 17%ko ikusle kuota zuen. Teleberria ere gazteleraz ematen zen arren, fikzioa euskaraz ematen zen, marrazkiak, filmak, telesailak, euskarak oraindik nolabaiteko pisua zuen. 1980ko hamarkadan ETB bi agertu ondoren, oraindik ere fikzio gehiena euskaraz ematen zen. ETB batek 6.7 inguruko ikusle kuota orokorra zuen, eta marrazki bizidunak, euskarazko marrazki bizidunak liderrak ziren aurren artean. Euskal Irrati Telebista sortzean apustua egin zen marrazki bizidunak euskaraz, bikoizteko 80 eta 80 hamarkadetan jaiotako eta zitako aurretan erabek euskaraz oroitzen dute garai hartako telebista. 80 hamarkadatik aurrera 7 telebista kate zeuden eta hor ere bat euskaraz zen, baina 2000 hamarkadan bi gauza gertatu ziren. Alde batetik ETBek erabaki zuen euskarara bikoiztutako zinemak ez zuela nahikoa ikusle eta beraz euskarara bikoizteari uzten hasi zen. Bestetik, telebista digitala agertzearekin batera telebista kateak asko ugaritu ziren, 40 izateraino. Begira aldaketa, 4 ziren lehenago eta 40 gero. Atomizazioa hasi zen, aukera sorta zabaltzen. Atomizazioa gertatu zen kanaletan, baina baita pantailetan ere. Geroz eta euskarri eta kanal gehiago sortu dira ordutik eta kontsumoiturak zeharo aldatu dira. Hiperpantailaren eta minutu bateko edukien arora pasatu gara. 2020an zinemetan 2% ingurukoa izan zen euskal ekoizpenen presentzia eta ordutik ETB-n ia ez da euskarazko fikziorik eskaini helduentzat. Aldaketa horiek euskara are itzalerago uztea ekarri dute. Ia desertua da euskal fikzioa, desertu ospel bat.